Ni Maribi Ugarteburu Marku Erkiaga naz, bizkaitxarra, Amoroto Herrikue, Bizkaiko zerrendetan aurkeztuko naz Euskal Herria Bildutik, eta oinarte kasetari lanak egin izen dotez gehien bat, egin irratian eta gerora Euskal Prentzan, Itza egunkarian. Tartean alkatetza be eukineban, Amoroton, eta udalbiltzan be jardun izan dut. Beraz, modu batera edo bestera errigintzan. Eta Euskal Herria Bildu gaz be horretarako aurkestenaz nire kide guztiekin batera. Errigintzan jarduteko, ze politika herritarrok egin behar dugu, herritarrekin batera eta herritarrontzat, herri honentzako askatasuna eta bizimodu justuago bat, danontzako hobie izango dana lortzeko besterik barik.